Busturialdean dauden 3 institutuetako DBH bateko ikaslei zuzendua, 221 ikasle informazio eta komunikazio teknologiak eta sare sozialak modu egokian erabiltzeko 7 tailer antolatu dituzte eskualdeko gazteria zerbitzuek, Bizkaiko Foru Aldundiko Gaztedi Busturialdea proiektuaren barne. Gaur egungo gizartean, nerabezaroan bereziki, informazio eta komunikazio teknologiek garrantzia handia dute eta hori nola gestionatu, nola kudeatu erakutsiko da. Bermeoko Ignacio Arozena Institutuan 2 tailer izango dira. Bertan, 75 gaztek hartuko dute parte, hurrengo astean, azaroaren 20an. 2 orduko tailerrak dira, Jon Gomez Garaik eskainiko ditu eskolak, azken urteetan moduan. Tailer hauen helburua, sare sozial eta horien ezaugarri eta ondorioei buruzko hausnarketa egin eta sare sozialen erabilera egokirako baliabideak aztertzea da. Gernika Lumoko BH-in 3 tailer izango dira. Datorren astean, hilaren 18 eta 19an, 102 ikaslek hartuko dute parte. Barrutialde Institutuko 3 tailerrak berriz, azaroaren 27 eta 28an izango dira, 45 ikaslerekin. Aurtengo tailerretan, pornografia gaia landuko da. Internetek pornografiaren garapena ahalbideratu du, gaur egungo gazte asko pornografiaren kontsumitzaile sutsuak izanik. Tailerrak DBH bateko ikaslei 12 urtera arteko ikaslei bideratzea planteatzen da, adin horretan gazteen gehiengoak Instagram, Snapchat, YouTube edo WhatsApp moduko sistemak erabiltzen dituztelako, askotan ez jakintasunez eta era guztietako arriskuak daude bertan.